Biztanleriaren zahartze progresiboa gaixotasun baten kopuruaren hazkuntzari laguntzen ari zaio. Gaur egun, mundu osoan, 23 milioi pertsonei eragiten dien gaitza da gutxiegitasun kardiakoa. Normalean, beste asaldurek bihotza kaltetu edo ahuldu dutenean edo bihotza zurrunegia bihurtzen denean agertzen da. Lehen adibidez, infartu bat zeukanean, normalena zen hiltzea, eta orain berriz biziraupena askoz ere handiagoa, luzeagoa da. Nahikoa biziko bagina, guztiok bukatuko genuke gaixotasunarekin. Gutxiegitasun kardiakoa bihotzeko gaitasunari eragiten dion sindrome kliniko bat da. Bihotzak ezin die odola modu egokian ponpatu beste organoei. Gaixotasun arrunta da, garestia eta ezgaitasuna eragiten du. Larria izan daiteke, hilkorra izateraino. Gutxiegitasun kardiakoa ospitalizazioko lehen kasua da 75 urtetik gorakoen artean. Eta azken hamarkadetan aurrerapen garrantzitsuak egin badira ere, oraindik eragiten dituen heriotzen tasa altua da. Lehen ospitalizazio bat izan duten gaixoak, motibo honetatik, eta alta ematen diogun lehenengo 30 egunetan 5% hiltzen dira. Eta lehenengo urtean 25%. Eta hau asko da. Hau minbiziaren parean dago larritasunaren aldetik. Gaitzonek sintoma jakin batzuk ditu. Hala nola, nekea, ahultasuna edo arnasa hartzeko zailtasuna. Hala ere, askotan sintomak aldatu egiten dira pertsonaren arabera. Beraz, medikuek zailtasunak izaten dituzte gaixo horiei tratamenduak ezartzerakoan. Mundu osoko adituek gaixotasunaren tratamenduan aurrera egiteko aukera ematen duten azterketa epidemiologikoak izatearen garrantzia azpimarratzen dute. Osakidetzan badaukagu historio kliniko baturatua. Hori oso ondo dago paziente bakoitzeko, baina gizarte mailan, populazio mailan ezin dugu esan. Eta niri gustatuko litzaidake mediku bezala jakin pazientearen ezaugarri guztiak kontuan hartuta, ze probabilitatea daukan hobetzeko edo gaizki joateko tratamendu honekin, orduan beste bat ipiniko diot. Urrats garrantzitsu bat, datu errealetan oinarritutako eredu informatiko bat edukitzea izango litzateke. Honek, tratamendu pertsonalizatuak eta prebentiboak ahalbidetuko lituzkeelako. Mondragon Unibertsitatea, Osakidetzarekin eta BioEFekin, Osasun Berrikuntza eta Ikerketarako Euskal Fundazioarekin lankidetzan, adimen artifiziala erabiltzen ari da Optimus proiektua garatzeko. Helburua da, laguntza zerbitzuen kalitatearen maila hobetzea, eta osasun zerbitzu publiko eta pribatuen eraginkortasuna optimizatzea gutxiegitasun kardiako kasuetan. Helburu hori lortzeko, datuen tratamendu masiboetan oinarritutako plataforma analitiko aurreratu bat garatu nahi du proiektuak. Egiten duguna da, Osakidetza dauzkaten datuak honea ekarri, eta gero hemen gorde eta datu horiek preprozesatu eta analizatu. Zein zentzutan, hainbat algoritmo erabiltzen ditugu modeloak sortzeko, eta saiatzen gea ahalik eta modelorik egokiena lortzen, edo ahalik eta modelo horiek ahalik eta emaitzik onenak ematen.
Eta gero, hoien datu guztiak hartzen ditugu, iruditzen zaigunak, merezi dutenak, ez? Iturri guzti horiek azkenean nahaztu egiten dira, eta informazio bakoitzak gaixoaren ikuspegi bat emango digu, ez? Ez da bakarrik datuak biltzea eta hor eukitzea, baizik eta forma bat eman behar zaie gero algoritmoak egin ahal izateko datu horiekin. Osasun zerbitzuan, elkarrekin harremana duten laguntza maila asko dago, eta bakoitzak informazioa jasotzeko sistema propioa du. Lehen urratsa, datuak eman ditzaketen iturriak identifikatzea da. Hau da, nondik eskuratu daitezkeen eta zein fitxategi edo formatu motatan dauden. Egia da, Osakidetzan bertan badaudela makina froga mota pila bat, informazio desberdina sor dezakez makina bakoitzak edo ekipo bakoitzak. Eta orduan alde batetik iturri guzti horiek nahazten ari gara, baina paraleloki ari gara bilatzen baita beste informazio mota horiek ari gara biltzen beste alde batetik ere. Datu guztiak Mondragon Unibertsitatera bidaltzen dituzte. Bertako zerbitzariek datuak jaso, sailkatu, kudeatu eta algoritmoak aplikatzen dizkiete, osasuneko profesionalek erabiltzeko moduko eredu egoki bat lortu arte. Nazten geha ikusten datu multzo txiki batekin ea modeloak zein emaitzen ematen dizkiguten, hainbat algoritmo ezberdin sartzen dira hor. Juten geha gero eta datu gehiago sartzen, eta ikusten ea datu berri horiek modeloan ze eragin daukaten. Eredu honek osasuneko profesionalei lagunduko die erabakiak hartzeko orduan kasu ezberdinen aurrean. Oraingoz, proiektua gutxiegitasun kardiako kasuei zuzendua dago, baina helburua beste gaixotasunetarako ere egokitzea da.